gaur bagatoz, azkenengo aldi honetan, topiko merkataritza, ostalaritza eta zerbitzuen sektorea babestu eta babestuaz gainera sustatzeko eskuartean ditugun plan eta egitasmoen berri ematea. Izan ere, askotan aipatu izan dugu, pandemia honek areagotu baino ez duela egin, aurrez jadanik sektore honek sektore aurrez bizirauteko zituen zailtasunak. Izan ere, askotan esan izan dugu ere bai, mundu globalizatuago batean bizi gehala, eta mundu digitalizatuago batean bizi gehala, eta horrek guztiak aldatu egin ditula guztion bizitzeko itura, gure bizimoduak, eta horrek guztiak ere aldatu ditula herritarren erosteko eta kontsumo ohiturak ere, ez? Gainera guzti horri abitu bertzaio gizarte honetan eta eredu honetan hiriek eta metropolia handiek daukaten zentralitatea. Han eta hemen eta gure inguruan ere areagotzen ari dira merkataritza gune handiak edo azalera uniko merkataritza eremuak proiektuak, telefono mugikorra, internet sarea guztiz eratua, zer nolako presentzia gure egunerokoan eta horrek noski merkataritza elektronikoaren zabalkunde erabateko. Ez ordu, bistan da, testuinguru horretan, mundu global horretan kokatuta gaudela, kokatuta dagoela gure herriare, usurbil, eta beraz guzti horretan eta guzti hori kontuan hartuta dagokigu bateko merkataritza, ostalaritza eta zerbitzuen sektorea zaindu eta babestea, baina batez ere sustatzea ez. Eta beraz, ez da edo nolako erronka, eta bada Usurbilgo udalak une honetan duen erronka nagusietako bat, ez. Eta inpustu erronka hori erantzuteko, Usurbilgo udalak iaz pandemia betean egonagatik ere eta ziurgabitasun egoera betean egonagatik ere landu genuen sektore hau biziberritzeko plana, hobeto esan da, plana eguneratu egin genuen Siarekoren eskutik, ez? Eta justu, guretzako testuinguru gainera zail honetan eta pandemiak eragin duen egoera ez egonkor, aldakor eta ziurgabetasuna nagusi diren egoera hauetan guretzako inoiz baino garrantzitsuagoa baitzen, barri izatera nora gindoa zen, nora goazen, zein den eta nun dagoen, ez? Norbait esateko itsasarria eta ara iristeko garatu beharreko ildo estrategikoa zeintzuk diren, egin beharreko bidea zeintzuk diren, eta bide horretan zeintzuk diren gutako bakoitzak, eragile bakoitzak azkan egitekoak ere ondo definitzea, ez? Bai udalak berak, bai sektoreak berak, sektoreko parte den hurbila elkartea berak eta baita ere herriak ere, ez? Eta ondo definitzea zeintzuk diren elkarlanaren bidez ere garatu beharreko ekimenak edo egitasunak, eta hain guzti hori biltzen da planean, plan hori aurkezteke genukan eta gaurko prentsaurrekoan Anjoren bidez aurkeztuko dugun plana. Eta bigarren zatian, hain justu plan horretatik eratortzen den gertuago puntu eus egitasmoaren hurrengo fasearen berri emango dugu. Bai eta fase hori garatzeko Usurbilgo udala eta Urbillagoren artean sinatu dugun hitzarmenaren berri eman ere, eta ostean Anjoren aldamenean dagoen prentsaurreko aurrekoen aurkezteko ere baliatu nahi dugu, injustu lehen esandako egitasmo hori aurrera eramateaz, arduratzen ari den pertsona delako, dinamizatzailea delako, eta gero berak ere hitzartuko du, eta noski hau elkarlanean egindako proiektua da, eta proiektu honetan ere beste algoan ditut sektoreko kideak, Irati eta Joana, eta gero behar hartuko du ditzagun, gehiago bezatu gabe. Horrion, tokiko merkataritza eta ostalaritza sustatzeko lehendabiziko
plana Usurbilek herri honek 2009-2010 egin zuen, ez? Eta handik 10 urtera, 2019-2020an eginda bigarren plana edo lehenkoaren eguneratzea. 2009-2010ko plan hartan jasotako proposamen eta ekintza asko aurrera dira, eta bi jarriko ditut. Gaur egunean Usurbilen oso ezaguna zaizkigun merkataritzako aparkaleko urdinak plana proposatu ziren eta hortxe daude eta aurrera posua izan da sektorearentzat, ebaluazio osonarekin, edo beste adibide bat da hasieran 2008 txartela zena eta gero gertu herritar txartela dena gaur egunen hori ere planean jasotako ekintzena datorren bigarren plangintzara 2019-2020 plan honek bi fase nagusi izan ditu, diagnostikoa eta plangintza. 2019ko azarotik 2020ko otsailera egin diagnostiko faseak eta plangintza berriz 2020ko martxotik aurrera hartu dituen pandemiak COVID-19ak arezpare erdian ez da. Diagnostikoaz bi hitz, bai sektorearen egoera ezagutzeko Usurbilgo taberna, denda, zerbitzu, guztiak banan haietara joan, elkarrezketatu eta informazio jaso zanen diagnostikoa egiteko. Eta gero Usurbilgo herritarrak erosketa ohiturak ezagutzeko inkesta zabal luze bat egin zen, 600 etxebizitzatik gora elkarrezketatu ziren. Bariatu herritarrei eskerrak emateko ez, inkesta onartu da Euskadikotik semarratzala. Eta baina emaitza asko, datu zehatzak eta oso interesgarriak utzi ditu diagnostikoak. Tokiko merkataritzaren alde daudela esan bakarrik ez, tokiko merkataritzan eta Usurbilen erosketak egiten dituztenen ezaugarri soziodemografikoak zein diren nolakoak diren eta bestrako hainbat ezaugarri ere jasoak daude. Eta diagnostiko bat dauka Usurbilgo herriak plangintza bati egiteko. Eta plana, orduan gero etorri izan 2020ko martxuan pandemia hau, eta horrek, gure planak edo aldatu edo egokitu daga izan genuen. Alde batetik, diagnostikoa ordurako egina genuen, datu duketa, herritarren erosketa ohitura, baita egoera ekonomikoa, espektatiba guztia, baita sektorearena eta etorri izan pandemia, eta guzti hori nolabait indikolo jartzen zuen, diagnostikoaren ondorio eguneratu daga izan genuen. Eta plangintzari begira ere, plangintza pasean aurreikusten ziren herritarrekin bilerak egitea, talde dinamikak egitea, sektorearekin, guzti hori ere plangintzatu plangeratu zen pandemia zela eta gero plangintza beraren lehentasunak ere testuinguru horretan aldatu dutzen. Hala ere, Usurbileko dauka plangintza bat, tokiko merkataritza eta osolaritza indartzeko, sustatzeko, biziberritzeko, aurrera ateratzeko. Testuinguru laguntzan eta aurreratu testuinguru zail eta komplikatu horretan, baina, Usurbil herri bizia da, beste alor asko biziri daude, eta tokiko merkataritza diagnostikako erakutsi du, gaur gaurkoz, horretik bizirik dago, eta pandemia garaietan ere, herritarrek erantzun dute, sektoreak hori baloratzen du eta eskertu nahi du, eta bizirik dago, eta plan bat daukagu, bizirik jarraitzeko. Planak
5 minutu 7-10 minututan oso zehatza den eta gauza asko pasatzen dituen ekran bat aurkeztea zaila da, eta orduan lanildo nagusienak edo azaltzera mugatuko naiz. Komentatu, nola kopuru batzuk ditula 7 helburu nagusi edo estrategiko. Hau da, usuliko tokiko merkataritzak bizi daude dute indartzeko zertan eragin behar da edo zeintzuk dira lehentasunak. Hori erakusten dute 7 helburu estrategiko horiek. Gero berriz, 6 ardura ditu. Hau da, norabide horretan lan egiteko zertan eta nola eragin behar da. Eta hori da 6 ardura egiten jasota dagoena. Eta hori zehazten da 23 ardura proposamenekin eta azkenean 40 ekintza ere bai. 40 ekintza bakoitzerako deskribapen bat, justifikazioa, zein eragilek parte hartu behar duten, zenbateko kostuak dituen edo aurrekontuak nola finantzatuko diren, hau da sektoreak edo udalak edo kanpo finantziazio lortu daiteken, jarraipen adierazleak. Gutxienez 5 urteko epealdia duen plangintza bat du Eusko Proiektu Tokiko Merkataritza eta Ostalaritza sustatzeko, oso zehatza, plana idatzia dago, eta plan hori martxan jartzea esan, plana martxan dago, eta plan hori martxan dago, datozunea, aurkeztera gatozen, hori ez da dago, puntos. 6 ardura ildoak, zein dira, bat, elkartegintza sektore mailako lankidetza indartzea da. Sektorea bera, esan dutenik, taldea edo ekipo sortzea, konpaktatzea. Eta hori, kanpora eta barrura begira. Kanpora begira, usuliko tokiko merkataritza eta ostalaritzak sektorea ordezkatzen duen elkarte bat badu, hurbilago, planak jasotzen du eta helburua eta erronka da kanpora begira, bazkide ez direngana joan, hurbilago zer lan azaldu, eta nolabait hurbilago bazkide berria lortzea eta haiek erakartzea. Eta horrekin batera, sektoreak orokorrean eta hurbilago elkarteak berak ere kanpo komunikazioa indartu, hobetu, egokitu, garai-garaitara karri egokitu, arlo horretan ere hainbat ekintza jaso daude planean. Eta gero barrura begira sektorea orokorrean eta hurbilagoak ere indartu karrana, alde indartu, eta importantea dena ilusioa biztu, sinistu benetan, bakoitza bakarka ebilita baino, elkarrekin arituta, emaitza hobeak lortuko direla orokorrean, tokiko merkataritzarentzat eta aietako eragile bakoitzarentzat. Hori merkataritza langilua. Bigarrena, lankidetza publiko pribatua. Usulo udalak diagnostikoa eta plana egitea gauza bat da, baina gero plan hori martxan jartzeko, aurrera eramateko ere, udala ezinbesteko eragilea agentea da. 2009-an lehendabiziko plana egin eta planura martxan jartzeko ere apustu sendoa egin zuen usuliko udalak, eta orain ere egin du 2019-an egindako plan hori martxan jartzeko. Plan honek ezinbesteko hiru hanka edo eragile ditu, sektorea bera, udala eta herritarrak. Zesan ere honekin. Usuliko herriak herri bizia izaten jarraitzeko sektore importantea da. Gure herrigunetan dendak eta tarrak, zerbitzuak egoten importantea da. Zerbitzuei bizia ematen diotelako herrigune eta auzoei, eta sektoreak herrigune bizia egotu da jendeak, eta duanen privilegio bat da Usurbilen urtean hasieratik bukaerara beste ekintza soziokultural eta horrek hori onduragarria da batez ere osolaritzarentzat, orain plan honetan erronka da
hori onuragarria izatea pixka gehiago baita merkataritza. Eta larunbatetako plana inguruko merkataritza gune handietara joatea baino izan daia pilota gehiago gure herrian, musu gehienetan larunbateko plana izatea. Lankidetza publiko pribatu horretan, marka bat, tokiko merkataritza eta zuzorreitzaren marka propio bat, usubide dituen ez da horri lotua, tokiko merkataritza eta zuzorreitza identifikatzeko. Lankidetza publiko horretan, zeharlerrokotasuna da beste ez da horri bat. Tokiko merkataritzan dauza guzti dute eragina, herrigintzaren esparru desberdin. Herri lanek, hirigintza lanek, kulturak, orduan, tokiko merkataritzaren sustapenak arlo hori ere zeharlerrokoa izatea eskatzen du. Eta gero baita lankidetza publiko pribatu horretan, nola ez, orain arte zela, Usurbildu dela eta Mogulia Elkartearen arteko lankidetza horrekin jarraitu, alden hori indartu eta indartzen horretan emaitza garbietako bat, eta horren ekarrekin dituren horretan gertu puntu sortu ditu. Hirugarren tramindua, merkataritza eskaintza ariketa osatu izatea Usurbilek, herrigunen eta auzoetan ere, hori erronka importantea da, herritarrek merkataritza eskaintza ariketa aberats osatu eta zabalena izatea herrian bertan. Horrek zer eskatzen du, alde batetik, erraztasunak eman, eta horretarako, koderen bat egitasmo proiektu martxan erraztasunak eman, negozio berri bat egiten nahi duenari, alokairua hartzen baldin badu, horren kostuaren zati bat finantzatzeko Usurbil Zabalik, programak, erraztasunak negozio berriak Usurbilen martxan jartzeko. Diru laguntzak alokairurako, inbertsio egiteko, negozio berriak martxan jartzeko. Horrek eskatzen du baita ere, momentu honetan Usurbileko merkataritza eskaintzak egon daitezke eta dauden hutsuneak osatzeko, betetzeko ahalegin berezi bat egitea. Dauzkagu denda dauzkagu hutsune batzuk, hutsune horiek estaltzeko ahalegin berezi bat egin behar jasotzen du planak, Usurbilen falta diren zerbitzu eta produktu horiek eskaintzeko. Planak jasotzen du baita ere, zerbitzu osagarriak, beste urratsa bat eman da zerbitzu osagarriak eskaini behar dela, edo gutxinez proiektua lantzen hasi, etxera barraketa zerbitzua eta bat, generoa erosketak etxeran eramateko zerbitzua, eta gero beste gauza importante bat, jarraikotasuna erreleboa gutxinez, guain dozkegun den deizuzea. Errelebo generazioa bat, ez orduan, guzti hori ditzen da, hirugarren momentu horretan. Laugarrena, dinamizazio zuzentzen hartzela tokiko merkataritzari ikusgarritasun gehiago ematea importantea da. Usurbiltar asko deskubritu du pandemia garaian eta ahetik atera ezin genuenean, Usurbilen uste baino gehiago dagoela zerbitzua aldetik, ezta? Eta Usurbileko merkataritzari falta zaio ikusgarritasun hori falta zaio baita mundu virtualean ere, eta hortarako ere oso ondo datorkigu gertuago kultuz proiektua. Ikusgarritasun horretan, sektorea bera, herrigintzaren eragin aktibo izatea, protagonista izatea, urbila horren bitarrez, eta baita bestela ere, bitarteko digitaletan presentzia handiago izatea, eta gero baita, dinamizazio komertzial horretan komertzen da, urbila horrek egin izan dituen hainbat ekimen, Gabonetan aizialdi parkea, kale bizia ematea, edo gertu horretan txartela guztiak ikusten da. Eta bost, sektoren eraldaketa eta eraikuntzatan modernizazioa, sektorean ainorik ere egokitu behar du, eta horrek esan ditu, asko, baina batez ere laguntzeko bi gauza, importante. Bat, sektore profesionalen prestakuntza, formakuntza etengabekoa, eta bi, pixkanaka bada ere internet eta teknologiak egitara egokitzen. Eta bigarren honetan, bi urratz oso importantea dute. Bat, bai edo bai, badatorrenako tiket bai zera. Kasmoa, hiru ogasunen eta jaurlaritzak zerra iruzurrari aurre egiteko
duten sistema hori, derrigorrez 2022ko maiatzaren 1 martxan jarri duguna, eta horrek eskatzen du establezimendu guztietan teknologia horiekin dispositiboak, interneteko konexioak, softwareak, derrigorrez, eta bigarrena ez da derrigorrezkoa, baina bai oso importante. Eta da, virtuago.eus proiektua faseari. Eta seigarren agindua, herrigune eta auzoan erakargarritasun eta erosotasun urbanistiko hobetzea, hau ere, merkataritzako ere importantea. Auzoak eta herriguneak erakargarriak izatea, aisirako, kalean paseatzeko, eta baita erosketak egiteko. Eta horrek zer esan nahi du, espazio erakargarria izatea, oinezkoentzako eremuak egotea, oinezkoentzako eremuekin batera establezimenduetatik oso urruti egon gabe periferian aparkatzeko aukera ere izatea auzoetatik. Datorren edo besteatik jendean itzat, aparkalekoak nola zenbat planean gabatzean zailo horiei, irisgarritasuna eta gero paisaia komertziala. Paisaia komertziala ere importantea da. Eta zure baditu, ezaugarri berezi batzu, eta gero guztia gutu gara turismoarekin, baina ezaugarri. Eta orduan, plan honek gauza asko ditula eta konkrezio bat duela ikusteko, kuadro honek erakusten du urtez urte zenbat dirutako aurreikuspena edo aurreikuspena egiten dena ez. Orduan ari gara, usurriko tokiko merkataritza sustatzeko plan honek 5 urtetan €1.000.000 inbertsio eskatzen du. Eta urtez urte hori zenbat da. Eta hori gauza asko hirigintza proiektuekin eta herrilanekin lotuta daude, eta haiek aurrekontu handiak eskatzen dituzte, baina ez da hori bakarrik, beste gauza asko eta. Orduan, aurrekontu horretan, udalaren implikazioa eskatzen da, sektorearen implikazioa eskatzen da, hurbilago elkartearena, eta gero kanpo finantziazioa lortzeko ere proiektuak aurkeztea eta lan egiten segitzea.